esaten nahi dudan erdilek, ondo zate dudan behitzen, egiera unkigar gerala, plaza hola beteta ikustie, eta momentu honetan zetitzitzunak esatie, ez inesku da, eskerrak ematie bestek eta ikeratzen, eskerrak danoi, bihoz bihotzez, mila galdiz eskerrak ezan nare, ez duke bukauko, egun hauetan jaso den babesa azaltzeko, zerren di oso luzie da, ezke ez duen bukauko. Gaur protagonista, erdile. Erdile da, gure protagonista. Plazi betu beste egitza da. Pentsakera, eta sensibilia erazioetako egitarra getotu zehazen. Guztiok bat inda. Guztiok, gure erdile matxe dolako. Gure erdileakik kompromisio sozitze dolako. Guztiok nabalako azpeipik. Zago, azpeitik horretik ditzen du. Eta erdilek ditzen gainetik, ez da batzen. Eta eus egun du, guk eutxingo du joka. Eus egun du. Egite eutxiko du. Azpeitean itzen, eta erantzile. Danon Martin erriproiektu bat osadan. Danon Martin. Guretzako, azpeitean erantzile. Gure oinarri, eta gure lehentasunen. Gure proiektuen, azpeitean. Gure proiektu azpeiti gara. Beraz, ez dut izailogu batzen gaitu hori, eta jarri izagun azpeiti hori bat baiten. Gora azpeiti, eta gora azpeiti gara. Ezkerrik asko.